Kaixo kafe eta guneko laguna, eguerdion, zelan zaudete, eneko duzue nire izena, eta gaurko ordu erdian solasaldi bat izango dugu. Izan ere, liburutegiaren inguruko solasaldia. Zuzenean gure YouTubeko kanaletik. Pizkanaka, hasten hasiko gara, presentazioa jartzen dizuedan, izan erolako arazo txiki bat izan dut, baina emaidazue momentu bat, hau funtzionatzen da. Momentu bat, oitze bertan hasiko gara, izan ere presentazioaz arazo txiki bat izan dut, eta oitze bertan jarriko dizuet. Emaidazue momentu bat barkatu ere, baina hau zen normalean zuzeneko gauzak izaten dira hauek. Emaidazue minututxu bat, hori da, oso ondo, hau pizkanaka. Kaixo lagunak, listo, bagauz. Arazo tekniko batzuk izan ditugu, baina pizkanaka denbora irabaziko dugu. Barkatu guztiagatik, baina azken finean zuzeneko emanaldi hauek olako arazoak izaten dituzte batzuetan. Eskerrik asko bertan egoteagatik, barkatu eragozpenak eta ekin diezagoiun bada gaurko gaiarekin.
Eskerrik asko, ongi etorriak Kafetaguneko zuzeneko YouTubeko emanaldietara, eneko nauzue nire izena, Kafetaguneko langilea eta hurrengo orduerdian zuokaz egongo naz, hor pantailan ikusten duzuen moduan, liburuen inguruan hitz egiten. Beraz, gaurko gure gai nagusia liburuak izango direz. Beraz, ongi etorriak Kafetaguneko zuzeneko gure hitzaldietara. Gaurko gaia zein da, e-liburutegiaren funtzionamendua. Hau da, irakurketa digitala klik bakarrean, ordenagailutik, mobiletik, tabletetik, zein edozein gailu teknologikotik. Hau da, liburua, baina liburua eskuetan izan beharrean, liburua ordenagailuan, liburua streamen bidez, edota liburua gure mugikorrean. Beraz, gaurko gaia, Jaunez Andreok, e-liburutegiaren funtzionamendua. Baina, zeuen buruei galdetuko diozue, baina, zer da e-liburutegia? Eusko Jaurlaritzak herritarren eskura jartzen duen internet bidezko liburu elektronikoak, filmak edo pelikulak, ikus-entzunezko materiala edo eta aldizkariak ikusteko zerbitzua duzue. Hau da, laburbilduz, zeuen herriko liburutegira joan beharrean, ordenagailuan klik batez, edo mugikorrean klik batez, badeko zuez liburu elektroniko, zein pelikula, zein aldizkari, zein material anitz. Beraz, gogoratu, e-liburutegia, Eusko Jaurlaritzaren zerbitzu digitala duzue. Zer eskaintzen dizue e-liburutegiak? Interneten bidez eduki digitala, material digitala, ikus, entzun eta irakurtzeko material digitala. Hau da, bai, streamen bidez, ordenagailuan edota edozein gailu mugikorretan. Bai, iOS zein Android sistema eragileentzat. Filmak ikusteko aukera, liburuak irakurtzeko aukera, baita ere aldizkariak eta zeuen liburu elektronikoetara liburua deskargatzeko aukera ere baduzua ere. Hor pantailan ikusten duzuen moduan, badeko zuen enlazea edo linka. Azken finean, bilatzaile baten e-liburutegia jarri eta bertan zuzenean topatuko duzue. Baldintza batzuk bete behar dituzue, baina baldintza horiek laster aztertuko ditugu pizkanaka. Hor adibidez, edozein bilatzailetan e-liburutegia jartzen baduzue, horko pantaila hori topatuko duzue. Azken finean badeko zuez katalogoak, laguntza, sinema, aldizkariak, egileak, hau da, aukera asko dauzkazue eta nabigatzeko edo web orrialdea erabiltzeko aukera edo nahiko erraza izaten da. Hau da, interfaze erraza dauka. Beraz, bertan murgiltzeko arazorik ez duzue izango. Zelan funtzionatzen dau e-liburutegiak? Begira, e-liburutegiak e-book katalogo zabala dauka, bai euskaraz, zein gazteleraz, zein beste hizkuntza askotan. Liburu digitalen katalogoa etengabe eguneratu egiten da. Eta azken finean, normalean, bi modalitate edo bi aukera izango dituzue liburu hauek ikusi ahal edo irakurri ahal izateko. Hau da, alde batetik zeuen gailutara deskargatzeko aukera edo bestetik streamen bidez. Hau da, zeuek zuzenean, zeuen mugikor, tablet edo ordenagailuko pantailan ikus entzuteko aukera izango duzue. Beraz gogoratu, hau da, streamen bidez eta deskarga bidez, bi aukera nahiko erraz dauzkazue.
hor adibidez, pantailan, pizkat web orrialde honekin eguneratzeko, ikusten modun duzuen moduan, egileak, argitaletxeak, gaiak, argitalpen urteak, hizkuntzak, formatua bebai, jabetza publikoa, hau da, aukera zabal eta handia daukazue. Hau da, filtro asko dauzkazue, hau da, zeuen aukera zehatza topa dezazue. Gauza da, liburutegia erabili nahi baduzue, liburutegiko txartel bat behar duzuela. Beraz, Eusko Jaurlaritzaren zerbitzua erabili nahi baduzue, gogoratu zeuen herriko liburutegira joan behar zariela eta bertan erabiltzaile txartel bat emango dizuetela. Txartel horri esker, liburutegira sartzeko aukera izango duzue. Azken finean, betiko moduan, hau da, pasahitza edo gako bat beharko baituzue. Hala ere, hau aurrerago azalduko dizuet. Beraz, gogoratu, zerbitzua erabili nahi baduzue, zeuen liburutegira hurbil zaitezte eta eskatu sarbide gakoa edo txartela. Izan ere, liburutegira sartzeko, bazkide edo sozio zenbaki bat behar duzue eta baita ere gakoa. Bazkide zenbaki hau zeuen herrietako liburutegi publikoetan eskainiko edo emango dizue arazorik gabe. Gero gakoa, zeuek nahi duzuen gakoa jarriko diozue. Azken finean betiko moduan beti ere, zer behar dugu leku guztietan sartzeko pasahitza kontraseina eta geure bazkide zenbakia. Hor adibidez pantailan ikusten duzuen moduan, azkenean, goiko partean eskumaldean nire liburutegiko aukera topatuko duzue eta horren barruan erabiltzaile eta pasahitza. Bertan sartuko baituzue zeuen gakoak liburutegiaren zerbitzura sartu eta streamen bidez liburuak irakurri ahal izateko edota deskargatu ahal izateko. Beraz, orrialde askotan gertatzen den moduan, kasu honetan nire liburutegia. Goiko partean, eskumaldean aukera topatuko duzue. Liburutegiko erabiltzaileak dagoeneko bazarete eta zeuen pasahitza ez baduzue gogoratzen, hor ere betiko web orrialde guztietan gertatzen den moduan gakoa gogoratu edo gakoa berreskuratu aukera topatuko duzue. Zeuen posta elektronikoetara mezu bat botako dizuete, e-mail bat botako dizuete, eta bertan zeuek pasahitz berria jartzeko aukera izango duzue. Beraz gogoratu, liburutegiko erabiltzaileak eta dagoeneko baldin bazarete, gakoa beti ere berreskuratzeko aukera izango duzue. Nik adibidez, pasadan astean gogoratu bez, bertan sartu, eta pasahitz berria jarri nuen. Liburutegiko zerbitzuak erabili ahal izateko. Azken finean nahiko interfaz erreza dauka eta hau erabiltzeko arazorik ez duzue izango. Hala ere, arazorik izan ez gero, zorentzarik gogoratu, kafetagunera etor zaitezte eta bertan laguntza eskainiko dizuegu arazorik gabe. Azken finean, orain arte azaldutako guztia teoria baino ez da izan. Web orrialdea, liburutegia zer den, gakoa, pasahitza, baina gauza da bai. Nik liburutegira sartu naz, gako pasahitza sartu ditut, baina nola deskargatu liburua edo nik behar dudan ikus entzuneko edukia. Azken finean,
aukera asko dauzkazue eta edukin asko deskargatzeko aukera. Berriak, liburuak, gaiak, titulo edo egilearen bidez, azken finean bertan eta bilatzaile guztietan gertatzen den moduan laukitxo bat topatuko duzue. Hor, zeuen liburuaren izena jarriko duzue, zeuen egilearen izena, aldizkari baten izena, edo dana garakoaren izenean, eta bertan edukia idatzita gero sakatu nahi dut emongo diezue. Ondoren baieztatu eta onartu. Azken finean, Googleen informazioa bilatzen duzuen moduan, bertan liburua bilatuko duzue. Hori baino ez. Hori da, gauza da, hau egin baino lehen gogoratu, identifikatu zaitezte, bestela ez duzue liburua deskargatzeko aukerarik izango. Behin zeuen liburua topatuta gero, eta pantailan ikusten duzuen moduan, zeuen liburuaren karatula edo marrazkia ikusiko duzue. Eta bertan aukera desberdinak, hau da, alde batetik deskargar eta bestetik liburua irakurri. Hau da, streamen bidez irakurtzeko aukera emango dizue. Hala ere, geroagonik adibide txiki bat jarriko dizuet, hau pausuz pausu egin ahal izateko. Nola irakurri deskargatutako liburua? Gogoratu zeuen gailuetan Adobe Digital Editions instalatuta izan behar duzuela. Eta horretarako Adoberen identifikazio bat lortu, beraz, Adoben ere izena emon beharko duzue. Izan ere, hau espaduzue zeuen gailuetan instalatzen, ez duzue aukerarik izango. Hala ere, gogoratu, arazorik izan ez gero, eliburutegiaren web orrialdean ere, manual edo protokolo desberdinak dauzkazuela eskuragai. Banan-banan, programa hauek nola instalatzeko edo zeuen gailuetan izan beharrekoak ondo ikusteko. Beraz, laguntza ere eskainiko dizue. Pausuz pausu guzti hau egiteko adibidez, imaginatu eliburutegiko web orrialdetan sartu zariela. Behin sartuz gero, menuan, eskumaldean, nire eliburutegiko aukera ikusiko duzue, beraz horri sakatuta gero, zeuen erabiltzailea eta zeuen pasaitza eskatuko dizue. Hor adibidez pantailan, adibide bat jarri duzue. Imaginatu zeuen herriko liburutegiko txartela daukazuela. Txartel horretan holako identifikazio zenbaki bat ikusiko duzue. Beraz, zeuek pantailan identifikazio zenbaki hori jarri behar duzue. Gogoratu txartela hau eskuratzeko, zeuen herriko liburutegira joan behar zariela eta bertan eskuragai daukazuela. Zeuen identifikazio zenbakia jarri eta gero, zeuen gako pasaitza edo kontraseina. Eta onartu sakatuta gero, barruan zaudete. Behin barruan zaudetela, hor pantailan ibidez, nik adibidea jarri duzuet. Hor kaixoeneko jarriko dau edo kaixo dana-darakoa. Pantailaren erdialdean, tituloa edota egilea bilatu. Hor, klik egin eta zeuen nahi duzuen liburua, aldizkaria, egilea idatziko duzue pizkanaka. Ni adibidez, imaginatu George Orwellen 1984 liburuaren izena hordeko zuen jarri dudala. Behin liburuaren izena jarri eta gero, emaitzak pantailan agertuko direz.
Hor, adibidez, badekozuez esate baterako 4 emaitza. Orduan gauza da, nik emaitza pantailan dauzkadanean, lehenengoari, bigarrenari edo dano dalakoaren gainean klik egingo dut. Zertarako eliburutegiak eskaintzen dizkidan aukera ikuskatzeko edo azken finean ikusteko. Hor adibidez, pantailan duzuen nik aukeratutakoa. Hor adibidez, badekot egilea, hizkuntza, ISBN zenbakido referentzia, argitaratzea, urtea, eta baita ere gogoratu ere, hor badeko dela ere, liburuaren formatoa. Adibidez, liburu hau badator EPUB formatoan. Eta eskumaldean aukerak, hau da, nahi dut, hau da, deskargatu nahi dut, edota irakurri, hor badeko zuez, bi aukerak, liburu hau irakurri ahal izateko, edota deskargatu ahal izateko, izan ere, streamen bidez egiteko aukera. Gogoratu deskarga egin ahal izateko eta arazorik izan ezkero, lehen aipatu dizuedan moduan, bai e-readerra erabiltzen baduzue, Android sistema eragilea, iOS sistema eragilea edota PC edo Mac, hor badeko zuela horako protokolo edo manual batzuk laguntza moduan. Adibidez, eliburutegiak ez du lanek egiten Kindleekin, beraz Kindle edo e-booka badeko zue ez dozue aukerarik izango, baina PC, Mac, iOS, Android edota e-readera erabiltzen baduzue, eliburutegiko liburuetara deskargatzeko eta irakurteko aukera izango duzue, arazorik gabe. Beraz, behin liburua deskargatu eta gero aukera desberdinak daude. Alde batetik zeuen ordenagailua liburua deskargatzeko aukera, zeuen mugikorretara tablet edo e-readeran sartzeko aukera, edo bestetik ordenagailuan zuzenean irakurteko. Deskargatutako edo hartutako maileguak edo liburu aldizkariak non geldituko dira gordeta, pantailako menuan goiko partean, eskumaldean, nire maileguak atalan. Beraz, goian eskumaldean, nire maileguak. Eta bertan, topatuko dituzue hartutako mailegu guztiak. Hau da, herriko liburutegian, adibidez liburua hartuko duzue eta gero berriz bueltatuko duzue. Gauza da, liburua eskuan izan beharren, non topatuko duzue nire maileguak atar. Goiko menuan eskumaldean hain zuzen ere. Arauak. Naiz eta dana etxetik egin, edo mugikorretik, edo ordenagailutik gogoratu ere, mailegu arauak ere badauzela. Maileguaren iraupena 21 egun. Gehienez 4 liburu mailegu aldi berean, beraz 4 liburu gehienez. Eta gogoratu bai, aipatu ez dizkizuean erreserbar. Izan ere, gehienez 2 liburu erreserba ditzakezue 4 mailegunekin batera. Beraz, imaginatu 4 mailegu dauzkazuela, baina baita ere 2 liburu erreserban izan ditzakezuela. Maila bidaltzea mailegua iraungitu baino lehen. Hau da, gogoratu, mailegua bukatu baino 5 egun lehenago, mezu bat botako dizuetela, hain zuzen ere, korreo elektroniko bat. Eta gogoratu bukatzeko bebai, 6 gailu eta 6 ordenagailu aldi berean eskura daitezkela. Hau da, 6 gailutan izan ditzakezuela zeuen liburua. 6 gailu ere asko dira, beraz, nahiko dekogu bai zeuek eta bai neuk. Arau gehiago filmak edo pelikulak, hau da, filmen edo ikus entzunezkoen maileguen iraupena 72 ordu izango dira.
eta kasu batzuetan 48 ordutakoa. Eta gehienez film astean. Azken finean, film bat hartzen baduzu, gehien bat streamen bidez ikusteko, edo da momentuan bertan, edo asteburuan bertan ikusiko duzue. Hau da, ez duzue hurrengo asterako utziko. Eta gogoratu bai liburu, mailegu aldizkariak bai. Eta aldizkariei dagokienez, hau da, revistei dagokienez, maileguen biztaratzean ez dagoela mugarik. Hau da, ez biegun, ez azpegun, mugarik ez dago aldizkarien dagokionez. Gogoratu bai, arauak eta arauak dena den, web orrialdean ere, arauak ere gogoratu ikusgai eta irakurgai dauzkazuela. E-booken erabilera disetzak dauzkate. Beraz, e-booken eta e-liburudeiko erabiltzaile baimenduentzat baino ez da izango. Hau da, e-bookak edo plataformako beste edukin batzuk ezin zaizkiola beste inori banatu, hau da, zeuek eskuratuko duzu eta zeuek, hori baino ez. Hau da, ezin dezakezue, edukin hau beste plataforma batzuetan publikatzeko aukerarik izango. Hau da, plataformaren eduki guztiak dagokion argitaletxearen edo hornitzailearen titulartasuna daukate. Hau da, gogoratu, hartzen duzuen pelikula bakoitza edo liburu bakoitzak argitaletxe bat daukala edo horren atzean norbait dagoela. Hau da, titulartasun esklusiboei daukan norbait dagoela. Hau da, jabea daukala azken filmean. Eta plataforma guztia du, hau da, plataforma honetan topatuko dituzuen edukin guztiak, hau da, babestuta dauzela. Hau da, betiko edo askotan entzungo duzue copyrighta deritzona. Beraz honekin ere kontutan izan. Lizentziak ere, gogoratu lizentzien akordioak eta danak, azken finean edukin guztien atzean lizentziak dauzela, hau da, arauak errespetatu behar ditugula, eta betiko moduan. Azken finean, gogoratu, liburu bat hartzen duzuenean, liburua irakurtzeko izango dela. Hau da, liburu horrekin liburu hori ez duzue beste plataforma batzuetan publikatuko. Azken finean, guretzako erabiliko dugun zerbitzua izango baita. Hauze, Eusko Jaurlaritzaren e-liburutegia. Laburbilduz, eta hasierako arazoekin bukatuz, gogoratu, e-liburutegia erabili ezazue, sartu zaitezte eta frogatu azken finean nahiko erabilera erraza baitauka. Gogoratu, etxetik erabiltzeko, txartela behar duzue edo zeuen herrietako liburutegian emango dizuete karneta edo erabiltzaile karneta. Izan ere, bertan ere, zeuen gakoa ez, baina baita zeuen erabiltzaile zenbakia topatuko duzue. Hau da, zeuen bazkide edo sozio zenbakia. Maileguaren iraupena 21 egun liburuetako, pelikulentzako 72 edo eta 48 ordu, eta aldizkarietan mugarik ez dagoela. Hala ere gogoratu, mailegua baldin badekuzue eta oraindik bukatu ez baduzue, zeuen korreora mezu bat botako dizuetela gogorarazteko. Azken finean, imaginatu, mailegua berriz kendu, liburua berriz hartu eta liburua irakurtzen jarraituko duzuela. Eta beti ere, material hau edo edukin hau streaming bidez eskuratzeko aukera edota deskarga bidez ere ikusentzuteko aukera izango duzuela. Bai, gailu askotan, mugikor, tablet, ordenagailu edo dana dalakoan. Beraz, aukera anitz eta aukera asko dituzue.
Eskerrik asko hor egoteagatik, hasierako minutuak arazo bat izan dugu, baina barkatu nazazue, egun ona izan dezazuela, asko irakurri dezazuela, eta gogoratu hitzaldi hau ostegunean ere goizeko 12etan daukagula, zuzenean Kafetaguneko YouTubeko kanalean erderaz. Mil esker zeuen arretagatik, eskerrik asko hor egoteagatik eta hurren arte. Agur!